Itxengo ditut 2 minutu, basten. Bueno, kaixo, eta eskarrik asko gaur hemen gurekin egoteagatik, baita digitalki jarraitzen gaituzuen hoiei. Dakizuen bezala, azken aldian ahots eta iritzi ugari jasotzen ari dira eta plazaratzen ari dira etorkizuneko hezkuntza lege horren inguruan, ezta? Orduan, gure gaurko asmoa nolabait da, azalpen xume batzuk ematea, zertzera batzuk ematea, hezkuntza lege horren gakoen inguruan, eta baita, kontzientziazio prozesu bat ere abiaraztea, uste dugu aspaldi hasi ginela saiakera hori egiten, baina uste dugu garrantzitsua dela gizarteari eta bereziki langileei deia egitea pixka bat honen berri izan dezaten, ze gure ustez, orain da zalantzarik gabe borrokatzeko une esanguratsua, ze gure etorkizuna ere jokoan dago nolabait, ez? Orduan, gure gaurko asmoa da, alde batetik ni saiatuko naiz hezkuntza legearen inguruko azalpen xume batzuk ematen, eta gero nire kidea Ariane saiatuko da, gauzatuko ditugu mobilizazioen inguruan nondik norakoa, eta, ze helburu edo aldarrikapen ditugun azaltzen. Orduan, lehenik eta behin, hezkuntza lege honen inguruan hitz egiten hasten ginen, ikusten egin beharreko lehenengo galdera da, zertarako hezkuntza lege bat, ezta? Zertarako behar dugu hezkuntza lege bat. Jakina da, edozein lege gizarte guztiaren bizi baldintzak hobetzea izan beharko lukela helburu, eta honek ere helburu hori izan beharko lukela. Hezkuntzan azken legea atera zena 1993an izan zen, orain dela 30 urte, eta garai hartan errealitate hori hobetzeko asmoz ikastetxe asko publifikatu egin zian, bai? Eta, nolabait, egoera harri saiatu zen konponbide bat ematen. Orain, 30 urte ondoren, izenburutik ere, gure lege proposamen honen izenburutik ere publiko hitza jauzi eginda, ez? Hori, desagertu eginda. Eta nolabait lege bat behar baldin badugu, eta guk ez dugu zalantzan jartzen lege bat behar dugunik, baina lege horrek konpondu beharko ditu hezkuntzan egun ditugun arazorik larrienak. Eta gure ustez egun hezkuntzan dagoen arazorik larriena segregazioaren iturri den sistema duala da. Zergatik? EAen dugulako 50% ituntze maila da. Sistemaren erdia ikastetxe pribatu itunduak dira. Estatu osoko tasarik altuena dugularik, baita Europar Batasuneko altuena soilik Belgikak gainditzen duena. EAen dena ituntzen da, ez? Eta hori da gure ustez dugun arazoa. Baina begiratu diezaiogun guretzat garrantzitsua da begiratzea honen jatorriari, zergaitik ituntzen da dena. Dakigun bezala, jakin beharko genuken bezala, 70ko hamarkadan baby boom bat egon zen eta jaiotze tasa izugarri handitu zen. Demografikoki beste errealitate bat genuen. Eta orduan, hezkuntza publikoak ezin zuen asetu ez egon behar guztia. Orduan, PSOEk egin zuena zen, loderen bitartez, zerbitzu hori eman alizateko, zerbitzu publikoak eman ezin zuena, nolabait ikastetxe pribatu horiek itundu, bai? Nolabait, neurri hau, salbuespeneko neurri bat zen, esan bezala, demografikoki errealitatea, hori zelako, ez da? Orain, guztiz kontrakoa da errealitatea. 2010-tik 2019-ra, 18% jaitsi da jaiotze tasa, hau da, 3.800 ume gutxiago jaiotzen dira. Guztiz kontrako norantzan goaz eta tendentzia hori da. Beraz, garai hartan, salbuespenez hartu zen neurri horrekin, zer egingo da orain. Eta hori da, gure ustez, galdera, egin behar dugun galdera, ez? Ze esan bezala hori da, hezkuntzan dugun errealitatea eta konpondu beharrekoa. Lege bat baldin badugu, konpondu beharreko errealitatea horri begiratu beharko lioke. Ze horren ondorioak zeintzu dira. Sistema dual baten ondorioak egun dira, atzerritar jatorria duten ikasleen 67% sare publikoan matrikulatuta dagoela. Aldi berean, ikastetxe publikoetan dauden ikasle guztiek, tasa edo, bekadunen kuota bikoitza da. Eta horretaz gain, esan genezake, maila sozioekonomiko edo kultural baxuko ikasleen pilaketa jasatzen duten ikastetxeak
%47 direla. Honek zer esan nahi du? Hauek ditzaile ikastetxe bunkerizatuak. Oda, nolabait ikasle mota berdina duten ikastetxei bunkerrak deitzen zaizkie. Eta hoien %80 ikastetxe publikoetan daude. Datu guzti hauek askotan, asimilatzeko arrotzak baldin badia ere, egun gaur botatzen ditugu, esan ohi da segregazioa pertsonaz pertsona gertatzen den hori badela, ezta? Nolabait, hezkuntza sailak berak, orain arte bai praktikatu dugu segregazioaren negazionismoa deitu izan duguna. Oda, nolabait ukatzea badagoela harreman zuzena segregazioa eta sistema dualaren artean. Horregatik gaur, esan bezala, datuak aurkezten ditugu, baina badaude bestelako datu pilo bat, bai? Non azaltzen den harreman estua dagoela. Ikerketa internazionalak, izan Save the Children, eta abar, nolabait harreman hau sostengatzen dutenak. Guk jakin badakigu segregazioa edo bazterkeria logikak aldagai anitz dituztela, bai? Baina normalean beti badaude nolabait egiturazkoak diren mekanismoak segregazio hori ahalbidetzen dutenak. Izan gizartean berdin zait klasea, arraza, generoa, egiturazko mekanismo horiek nolabait hoiengan eragin beharra dago. Eta hezkuntzan gure egiturazko mekanismoa sistema duala litzateke. Horregatik dioguna da, hau betikotzen den bitartean ezingo dugula ezer ez egin. Eta proposatzen duguna guk da, abia puntu gisa horrekin amaitzea. Gure abia puntua horregatik hain zuzen ere publifikazioa litzateke. Publifikazioa edo eremu publikoa ez da guretzat etorkizunean lortu beharko litzateken zerbait, epe ertain batera edo desiragarria litzateken zerbait. Baizik eta baldintza bat da, bera. Zergaitik, oaintxe azaldu danaengatik. Badaude gizartean aldagai asko segregazio eragiten dutenak. Orduan, guk behar duguna da, esparru bakar bat, eremu bat, denona eta denontzat eskola bat, beste aldagai horietan eragin ahal izateko, etorkizunean. Baina, argi izan behar duguna da, oinarrizko, jatorrizko baldintza hori betetzen den heinean, eremu bakar eta publiko bat ez dugun heinean, ezinezkoa, guztiz ezinezkoa izango dela segregazio horrekin amaitzea. Bai, hau da, noski, nahi balin badugu hezkuntzak berez eduki beharko luken funtzioa bete dezan kohesionatzaile, gizarte kohesionatzaile gisa. Hau egiten bitartean, egiten ari garena, da segregazio hori eteteko nolabait partxeak jartzen. Eraginkorrak izango ez dian partxeak, eta saiatuko naiz labur bada ere aurrerago hau azaltzen, zeintzu diran jartzen ari diran partxeak. Guk proposatzen duguna da, abia puntu bat, abia puntu hori publifikazioa da, abia puntu hori sistema publiko indartsu eta bakar bat da, eta hezkuntza sailak proposatzen diguna ordea justu kontrakoa da, ezta? Etorkizuneko hezkuntza lege honetan txertatzen den edukia edo abia puntua litzateke Euskal Hezkuntza Zerbitzua, azken dokumentuan ere publikoa bizena jasotzen duena, eta dokumentu horren aterkipean titulartasun publiko eta pribatuko ikastetxeak jasoko lirateke. Ustez, bete behar batzuk izan beharko lituzketen ikastetxe itundu horiek sartu ahalko lirateke zerbitzu honetan. Gogorazi nahi dugu beti ikastetxe itunduak bete beharrak izan badituztela 1985, baina gero sartuko naiz gai horretan. Nolabait, ikastetxe itunduak eta publikoak berdindu egiten ditu haientzat nolabait zigilu baten baitan, osakidetza modukoa litzateken zigilu baten baitan, eta egiten duena da, bi kontzeptuak berdindu, publikoa eta pribatua. Haientzat EAJak berretsi izan didugun bezala, azpimarratzen dutena da zerbitzuak. Zerbitzua da nolabait, biak batzen dituena. Orduan, imagina dezakeguna da, etorkizun batean, izango genituzkela, kristau eskolako edo ikastolako ikastetxe horiek, zigilu horien baitan zerbitzua ematen baitute. Eta aurre proiektu dokumentuan gainean ezartzen duen bezala, ituna jasotzearen ondorio dira zerbitzuaren parte. Guretzat, hau zalantzari gabe, nolabait, ikastetxe itunduen etorkizuna bermatzeko tresna bat baino ez da, hau da, publifikatu nahi ez dutenei, bestelako aukera bat ematen den, ez dan publifikatu nahi, publikotasuna berdefinituko dugu, denak hor barruan sartu ahal izateko, ez da. Eta lehenago nion bezala,
honek ere arazo ugari ditu, ze azaroaren 5ean gauzatu zen manifestazioan esaten zuten bezala, pribatua ez da publikoa. Eta pribatua ez da publikoa arrazoi askorengatik, ez? Besteak beste, titulartasun pribatua izateak eskumen desberdin asko ematen dituelako. Izan eskumenak kontrataziorako, finantzaketarako, zerbitzuen gain eskaintzarako, guzti horretako aukerak ematen ditu. Eta naiz eta guk dokumentu ponpoxo batean idatzi hori ikuskatuko dugula, gero horren errealitatea oso desberdina da, eta berriro berresten dut. Guzti hau da, itunpeko ikastetxen eginkizun eta betebeharrak araututa daudelako. 1985etik eta ez dira betetzen egun. Hori adibide xumea bada ere, badaukegu azken aldian adibidez, Nafarroan gertatu denari erreparatzea, non opuseko ikastetxeak sexuz segregatzen dutenak, egun itunik ezingo lukete jaso, hori ere legeak jasotzen du, ezta? Eta egun konstituzionalean gaude, ze itunpeko ikastetxe horiek eskumenak ere badituzte. Honekin esan nahi duguna da, paperean jasotzen baldin bada ere, titulartasuna ez baldin bada publikoa, eskumena ere ez da publikoa, eta orduan bakoitzak handi batean nahi duena egin dezake. Bueno, eta esaten baldin badet, abia puntua hezkuntza legearena dela Euskal Hezkuntza Zerbitzu publiko hori, esan genezake hau dela, finean arautzen duen bakarra. Hau da, jaso dugun urriaren 14ean argitaratu zen hezkuntza legearen aurreproiektuak ezer gutxi gehiago jasotzen du. Zehazten duen gauza bakarra da, nolabait Euskal Hezkuntza Zerbitzua. Beste guztia etorkizunerako uzten du. Izan hemendik 2 urtetara edo hemendik 12 urtetara. Eta diot, ez nago asmakizunetan, erreparatzen balin badigu 43 neurri ospetsu hoiei, egun ikastetxetara iritsi zaizkizuen neurri hoiei erreparatuta, ikusten dugu, kronogramak hemendik 12 urtetako epea ematen du. Orduan, dena etorkizunerako uzten du. Gero ikusiko dugu, etorkizunean baino gauza asko dagoeneko egiten hasi direla. Zergatik? Ze printzipioz, eta guk ulertzen dugu, lege batek ezin duela dena jaso, legeak jasotzen duena dekretu eta agindu bidez jasoko dela. Edo nola, esaten dugunean legeak ez duela zehaztasunik da, alderatuta adibidez 93ko legearekin, alde ikaragarria dago, onarpen irizpidei dagokionez, planifikazio irizpidei dagokionez, ez ditu eragin eremuan, zonifikazioen inguruan ezerrez esaten. Guzti hau, benetan gure hezkuntza sistema arkitektura edo egiten duena, guzti horren inguruan ez daukegu ezerrez. Benetan, aurreproiektu hau edozein hezkuntza tratatu neoliberal izan liteke, ze hitz ponpoxoetaz haratago ezer gutxi dio. Zer lortzen dugu, ezer esatez denean, utxune horrek gauza asko egiteko aukera ematen ditu. Hau da, gauza bada utxa izatea, baino ez asmo zutxa, bai? Ze helburu asko daude isiltasun horren atzetik. Baina gertatzen dena da, gauzatuko diren dekretu horiek edo agindu horiek ez diela legebiltzarretik pasa beharko. Nolabait, lortzen dena horrela da, legebiltzarra, esan ezagun puenteatzea edo, ze dekretu eta agindu horiek gauzatzeko hezkuntza sailak alde bakarreko egin dezake, eta are gehiago, azken dokumentu honi erreparatzen baldin badiogu, bere azken xedapenean, aurreproiektuaren azken xedapenean jasotzen da dekretu eta agindu eta bestelako araudia hauek urgentziaz hartu ahalko direla. Pentsa dezagun horrek zer suposatzen duen, horrek azken finean berme baldintzak ere lausotzea suposatzen du. Hortaz, nolabait, eskuartean dugun dokumentu hau, zehaztasunik gabekoak, ematen dio eskumen guztia hezkuntza sailari egin eta desegiteko nahi duen moduan. Eta orain galdera litzateke zer moduan nola egin nahi du, ezta? Bueno, begiratu dezakegu printzipioz ondoren gauzatu beharko liratekeen dekretu horiei, baina dagoeneko hezkuntza lege honen markoan egongo dien dekretu horiei, hau da, ze asko dagoeneko gauzatzen ari dira. Eta gelditzen baldin badira adibidez,
azken egunetan polemikaren erdigunean egon den 2 urteko gelen ituntzean, hori adibidez, lege honen markoan egongo da. Eta etorkizunean arautu beharko litzateken zerbait da, baina dagoeneko egin dena. Guk ulertzen dugu, zalantzarik gabe, neurri hori, hau da, 2 urteko gelak ituntzea, neurria nahiko atzerakoia dela, PPri negoziaketa mahai batean aurkezteko bezala. Baina, esan nahi duguna da, gogorazi nahi duguna, da, eskenifikazio hori eman baldin bada ere, negoziaketa marko batean, errealitatea dela, erabaki hau pentsatuta, egosita, erabakita eta argitaratuta egon dela aspaldi. Hau da, ez dela negoziaketarako gai bat, guzti hau gauzatuta baitago aspaldi. 2021ko abenduan, pribatuko patronalekin esan bezala sukaldatu zen, zeintzuk izango zian, itundutako lerroak eta abar, eta hori jaso zen onarpen aginduan bertan, naiz eta esan dezagun, babes legalik ez izan hori egiteko. Ondoren, ekainaren 21ean argitaratu zen itunen dekretuan, jaso egin zian 2 urteko gela hauen ituntzea, oda, a posteriori, eta nolabait horren bitartez lortu zena, zen zuritzea, printzipioz marko legala ez zuen 2 urteko ituntze hori. Esan nahi duan honekin da, hartzen nahi dian neurriak eta argitaratzen nahi dian dekretuak, esan bezala berriro ere, alde bakarrez eta nahiko urgentziaz edo informazio gutxirekin ikastetxe itunduen mesederako dira. Dekretu berdinean adibidez, geisten dira ikastetxe itunduek ituna jasotzeko taldeak izan beharreko ikasle kopurua. Ratioa geisten da 17tik 13ra. Eta, printzipioz, hori egiteko ez dago arrazoi pedagogikorik. Hau da, arrazoi bakarra hor da ikastetxe itunduak gainfinantziatzen jarraitzea. Ez ezagunaztu jaiotze tasak bera egiten duela. Ze arrazoi bestela dugu ratioa 17tik 13ra jaisteko, ez da? Bueno, beraz, bi adibide xume hauek jartzen ditugu nolabait erakusteko helburua, asmoa beste hori dela, ez? Ikastetxe itunduen etorkizuna bermatzea. Baina nola, gero eta hots gehiago agertzen ari diren, zeinak ja kontziente garen, erabaki hauek hartzen ari direla, nolabait ere, eta kasualidadez azaroaren 5 ondoren, egontzan manifestazio, jendetsu horren ondoren, jakin izan gendun, edo argitaratu zian, ikasleen eskolatzeko prozedura eta irizpideak arautzen dituen onarpen dekretua, edo honen inguruko, zertzelada batzuk jakin izan genituen, ez da? Horren bitartez egiten dena da, ikastetxe itunduak behartzen dira, nolabait, ikasle zaurgarrientzat erreserba bat egiten, bai? Nolabait esan da, ikastetxe itundu guztiek hartu beharko dute ikasle zaurgarritasun tasa bat. Hau, benetan, zaila konplexuagoa da azaltzen, baina batetik hau lomloen jasota dagoela azaldu beharra da, bai? Ikastetxe itundu guztiek zaurgarritasun tasa hori izan behar dute beraien baitan, baina bestetik, hau, xetasun, hau dagoeneko praktikan jarri da Katalunian eta frogatu du ez duela eraginkortasunik. Hau da, nolabait hau bada ikastetxe itunduei ordainarazten zaien peaje bat, peaje moduko bat, beraien ituna jasotzen jarraitzeko. Ikasle zaurgarri tasa bat jaso beharko dute, lehenengo definitu beharko genuke zer den zaurgarria. Ze zaurgarriaren kontzeptu hori ere oso lausoa da. Definizioari begiratzen baldin badiogu, badaude gaitasun handikoak edo historiaren araberakoak, gauza zaurgarritasunen pean jasotzen diren irizpide asko oso lausoak dira. Baina horretaz gain, arazoa izango litzateke seguruenik, aurreikusi dezakegu hemen Katalunian bezala, honek ahalbidetzen duela ikastetxeen arteko nolabait borroka bat zaurgarriak diren ikasle horiek bere ganatzeko. Hau da, beraien peaje hori ordaindu alizateko. Eta ikastetxeak borrokan sartzen dira, bai, nolabait, erregaloak eginez, edo gizarte zerbitzuekin harremanetan jarriz, zaurgarri bezala ulertzen dian ikasle horiek
bereganatzeko. Guk uste dugu neurri hau nolabait hezkuntza saila ere saiatzen ari bada halako ingenieritza planifikatzailea egiten edo halako burutazioekin etortzen baldin badia dagoeneko Katalunian frogatu dutenak ez diala eraginkorrak eta berriro hemen praktikan jartzen baldin badia da. Hau nolabait arazoa da neurri guzti hauek inklusioen kontzeptutik oso urruti daudela. Inklusioa ez da ikasle zaurgarri batzuk hartu eta gure ikastetxearen gela batean sartu nolabait bermatzeko diru hori jasotzen jarraituko dugula, ezta. Inklusioa edo aniztasuna gizartearen parte da eta denak toki berdinean egonezean hori ez dugu lortuko. Zer esanik ez, denbora laburra dugut, ez dira hemen luzatuko, baina zer esanik ez, zein izango den ikasle zaurgarrien errealitatea haientzat hain arrotza izan daiteken eremu horretan daudenean, ezta? Guztiz bunkerizatuta benetan dauden ikastetxeetan. Eta bunkerizatuta ze askotan bunkerizazioa deitzen diogu ikasle mota zehatz bat homogenizatzen denean toki batean, ez? Baina ikastetxe itundu asko oso homogenizatuta daude, beraien azal koloreari dagokionez, baita beraien gaitasun sozioekonomikoari dagokionez, ez? Eta orduan, ikasle zaurgarri askorentzat oso arrotza izan ohi da ikastetxe horietan bizirautea eta gertatzen dena guk deitzen duguna birmatrikulazioa. Ikasle horiek hurrengo ikasturtean ikastetxe publikoan matrikulatzen dira berriro ere. Azken finean esan nahi duguna da patronalei konfrontatu ezean, hau da egin nahi ez dena, ikastetxe pribatuei konfrontatu ezean, patronalei konfrontatu ezean, ez dela konponbide magikorik existituko, ez dago sistema dual kohesionatzailerik ez hemen eta ez internazionalki. Ezin ditugu halako gauzak asmatu zuriketariketa bat egiteko, ezta? Eta ildo berdinean ere, bestelako neurri bat eta honekin amaitzen dut pixka bat, ze ezin diogu, denari gaur azalpenak eman, nahi batzuk gero galderen bitartez edo, baina, azken kontzeptu bat ere pixka bat ikastetxen arteko talka areagotuko lukeena litzateke kontratu programak. Ez dago tresna bat, txertatzen dena hemen diala kontratu programak, eta haien bitartez giza baliabideak edo baliabide materialak emanaldia ikastetxeetara. Hor egiten dena beti da, gaitasuna behar da ikastetxearen aldetik eskaera egin alizateko, eta gero ere, nolabait, justifikazio bat behar da, nolabait, horiek jasotzen jarraitzeko, eta nolabait, kudeak eta gaitasuna behar da ikastetxearen aldetik baliabideak lortzeko, ez da. Karo, honek azkenen egiten duena da ikastetxeen arteko lehia berriro ere areagotu, ikastetxe guztiak ez dute gaitasun berdinak, kudeaketarako gaitasun berdinak. Ezagunaztu, ikastetxe asko lobby potenteak dituztela haien atzetik, zinaren bitartez, izugarrizko proposamenak egin ditzakete, izan baliabide teknologiak lortzeko edo dana dalakoa, ez? Honek ere beste arazo bat suposatzen du, dela, imagina dezagun, ikastetxe itundu batek egun kontratu programa bat duela, baliabide material zehatz batzuk lortzeko, eta hemendik 2 urtetara sexu segregatzen duelako, esate baterako, ituna galtzen duela. Eta, hortik aurrea kontratu programak ere ez dituzte izango, baina baliabideak ikastetxean bertan gelditzen dira. Nolabait, egiten ari garena da, diruz finantziatu nolabait, ikastetxe itundoiek haien, indarraren edo kudeaketa gaitasunaren ondorio, ez? Pixka bat logika merkantilista hori berriro ere txertatzen da ikastetxean, ez? Darwinismo sozial hori, non eskatzeko gaitasun gehiago duenak gehiago izango du berriro ere. Eta gaina, gogorazi behar dugu, baliabideak esleitzeko, nolabait, zehazki eta modu zehatzean araututako legedietan jasota egon behar diala, eta noski zalantzari gabe alderdi sozialarekin negoziatutako baliabideak izan behar direla. Ezin diala baliabideak a demanda edo a la carta izan, ez? Eta, honekin ez naiz gehiago luzatuko gaurkoan, eta nire lankidari pasako diot hitza.
aurre proiektu honetan edo lege aurre proiektu honetan agertzen den beste zati bat esango diela haurreskolak partzuergoak doakoak izango diela eta beraien zerbitzu hori indartuko dela, ez? Claro, doakoak izango dira, baina ez dituzte hezkuntza barruan sartuko, hau da, guk eskatzen duguna da eta uste dugu garrantzitsua dela ulertuta hezkuntza 0 urtetatik hasi eta bizitza guztian zehar ematen den prozesu bat izanik, uste dugu kohesio bat mantentze aldera hezkuntzaren barruan egon beharko zirela haurreskolak partzuergoa. Eta honekin batera gainera daukagu eredu gerentzialarekin amaitzea. Azken finean gaur egun eredu gerentzial baten bitartez kudeatzen dira haurreskolak, orduan uste dugu garrantzitsua da hezkuntza sailak zerbitzu hobe kudeatzea eta horrela gainera lortuko ginuakena izango zen 0 urtetatik hasi eta 6 urtera arte, hau da, haurreskola deitzen den etapa, haurreskuntza deitzen den etapa horrek, koherentzia bat eta linealtasun bat izatea, ez? 2 urteko gelak bestela gelditzen dialako moztuta edo aparte, ez? Eskoletatik at esango dugu, ez? Eta behin lege aurre proiektu honetan ikusita zer zeuan idatzita, erabaki izan hezkuntzako sindikatu ezberdinekin, guztiekin harremanetan jartzea, eta lab eta elarekin batera, adostasun batera heldu ginen, helburu batzuk jarri genituen, eta ikusi duzuen bezala, helburu amankomunak jarrita, 2 greba egun deitzea erabaki ginoan, bata azaroaren 30ean, eta bestia abenduaren 4ean, ez? 14 markatu. Izenburu bezala badakizue publikoa, euskalduna eta propioa helburu dira, bai? 3 horiek dira guretzat ezinbesteko oinarriak legean agertu beharko zienak eta horren alde borrokatzen jarraituko dugu. Orduan, badaude horre webgunetan eta gure beste agerraldietan agertu ditugun helburu guzti horiek jasota, baina igual garrantzitsuenak edo aipatzera joango naiz ni, bai? Publikoan atzean zer dago? Azkenean gure hezkuntza sistema hau esaten da, dualitate batean banatuta dagoela, hau da, matrikula 50%koa dela publikoan eta beste itunduetan beste 50%koa, baina ezin dugu ahaztu pribatuetako eskaintza oso puztuta dagoela, hau da, lehia dagoen herrietan eskaintzen dien plazen eskaintza hori puztuta dago. Adibidez, Gipuzkoan eskaintzen dien plazen kopuruan 40%ra ez da iristen hezkuntza publikoko eskaintza hori, Bilbon 45%ra, ez? Eta gero oso adierazgarria diren herriak badauzkagu. Adibidez, Andoainen esaterako 15%koa da bakarrik eskola publikoan ematen dien plazak edo eskaintzen dienak. Honetaz aparte, badare 8 udalerri bai, EAen soilik pribatua eskaintzen, itundu eskaintzen den zerbitzu hori, ez? Horren aurrean uste dugu guretzat ezinbestekoa dela zerbitzu publikoa dienak eta eskola publikoak herri guztietara iristea, ez? Horregatik eskatzen dugu lege berri bat non publikoa lehenetsiko dan eta erdixan jarriko dan, ez? Gainera, ikusi behar dugu bai, ituntze hori derrigorrezkoa ez dan, etapetan bai ematen dela, hau da, 0-3 etapa hori ikastetxe pribatuetan diruz lagundua dago, urtean 25 milioi euro inguru banatzen dira, eta gero batxilergoa eta lanbide heziketa diruz lagundu ditundua derela esan geinke. Adibide gisa, 0-3 etapa horretan, ikastetxei emate jakoen diru laguntza horien bitartez, gurasoek ordaindu behar dituzten kuotak askotan haurreskolak partzuergoko kuota baino merkeagoak dira. Hau da, kompetentzia desleiala egiten da, eta horren aurrean ezin da ezer egin. Orduan, pribatuen dinamika edo izango dugu dela ikasleak bereganatu 0-2 etapa horretan, eta ondoren ja bizitza guztirako hezkuntza edo ibilbidea bermatzen jako. Horregatik, errepikatuko dugu ez, 0-2 etapa hori hezkuntza publikoan txertatzearen beharra ibilbidea ere bermatuta izateko publikoan, ez? Gero, publiko hitz horren atzean bai, adibide gisa Loiuko kasua daukago, ez? 15 haur jaiotzen dien herri bada urtean, eta 5 ikastetxe pribatu ditu, 6.500 ikasle garraiatuak dienak egunero. Karo, garraiatu izate horrek ze dakar? Koste batzuk dakartza,
kutsadura, arriskua ikasle horiekiko eta hezkuntza sailaren egin beharra izango zen, ikasle horiek eskola publiko batean plaza bat edukitzeko aukera, ez? Horregatik uste dugu garraiatzearen ere amaitu beharko zala. Eta gero, zer gehiago aipatu, azkenengo 10 urtetan, azpiegituretan inbertsioa asko jaitsi dela publikoan, 110 milioi izatetik 50 milioi izatera. Eta aldi barian, pribatuetan jarraitzen dabe diru laguntzak ematen azpiegituretarako, nola piztinak mantentzeko, futbol zelaiak mantentzeko, eta gustu dugu horren aurrean zerbait egin behar dela. Azkenean, pribatuetara joaten dirua, beraiek soilik erabiltzeko azpiegituretarako da, era pribatu batean erabiltzeko, eta noski, ez da, era publiko batean disfrutatzeko bezalakoak danok aukera izan boko ginoan bezala, ez da. Gero, hiru sindikatuek adostutako beste puntu bat, publifikazioa izango zen, ez guretzat, hezkuntza funtzio kohesionatzaile bat izan behar da, eta horren aurrean, uste dugu publifikazio baten inguruan hitz egiteko momentua badala, ez? Azkenean, sareak antolatzeko eta egitura berdinak egiteko, kontratazioak berdintzeko, uste dugu garrantzitsua dela zerbitzuak edo gure hezkuntzak eukitzia aukera berdin horrek, ez? Eta lerro berdinean egon beharko zela hezkuntzan parte hartzen dugun langile guztion lan hori, ez? Gero beste puntu bada, eta aurre proiektuan ez da hezkuntza publifikazioan inguruan soilik 3 lerro agertzen dira orduan guretzat hori oso eskas gelditzen da. Gero hezkuntza propioei dagokizunean, uste dugu hezkuntzan erabateko eskumena izan beharko ginoala, bai? Kurrikulumoan referentzia markoa Euskal Herria izan beharko zala. Gaur egun badakigu Espainiak 50%ko autonomia ematen digula hemen, baina uste dugu eskumen horrek borrokatu behar diala eta eskumen guztiak guk izan beharko genitxuala. Zergatik, hau gero lotuta dago bai, eroste ahalmenarekin, zergatik, KPIaren igoera kontuan hartzen baditugu, hemen hezkuntza publikoan lan egiten dugune langilok 22,29ko soldata galera bat daukagu, ez? Hori hemen negoziatzeko aukera izan beharko ginoan, eta uste du oso garrantzitsua dela langileontzat galera hauek rebertitzea eta berriro genukan eroste ahalmen hori berreskuratzea, bai? Eta lehen aipatu dut inbertsioa zenbaki handitan, baina inbertsioa dagokionean, Eusko Jaurlaritza beti entzuten dugu, ez? Aurrekontuetan 4 eurotik 3 izaten dira bai osasungintza eta hezkuntzarako, eta bai, agian izan daitezke, baina guk eskatzen duguna da, inbertsio hori handiagoa izan behar dela. BPG-aren 6%raino iritsi beharko zela uste dugu. Gaur egun, 4,31 edo kokatuta dago 2021ko kopuruak kontuan hartzen badago, eta gainera 4,31 hori ezin dugu ahaztu bi sareetara banatuta joaten dela. Orduan, uste dugu handiagoa izan beharko zela eta gainera publikora oraindik eta diru gehiago bideratu beharko zela, dagoen hori ituntze unibertsal horrekin amaituz. Eta, bukatze aldera edo, euskara erdigunean jarriko daben lege nahi dugu, zergatik, azkenean hirueleaniztasuna aipatzen da, eta uste dugu horrek euskarari kalte egiten diola. Azkenean euskarari orduak entzen dizkiegu, uste dugu hizkuntza minorizatua denean indargune bat eskola izan beharko zala, eta gainera erdigunean egon beharko den hizkuntza badala, ez? Uste dugu gainera kohesionatzailea den elementu badala, eta ikasle guztiek euskaraz eta euskara erdigunean izan da ikasteko eskubia daukela. Gainera ezin dugu ahaztu, batxergoa EAen 60%ak euskaraz hitzen dabela, eta adibidez lanbide heziketan izugarrizko hutsunea daukagula, ze lanbide heziketan soilik 25% da euskaraz eskaintzen dena. Orduan, uste dugu horrek ere jarraipen bat izan beharko zebala, eta etorkizunean
euskera gehiago bultzatu beharko zala lanbide heziketan. Eta bukatzeko kontrol mekanismoak eskatzen ditugu. Hau da, lege horretan jasota dagoen guztia betetzen dela ziurtatuko dituen mekanismoak azkenean lege guztietan agertzen da jarraipen bat egingo dela, kontrol bat egingo dela, baina gero ikusten dugu 87ko legearekin hori agertu arren ez dela betetzen, ez? Orduan garrantzia handia emate jabe bai, mekanismo horiek esartzei, fintzei eta aurrera eramateai. Eta, nik honekin bukatuko nuke, ez dakit, guretzat esanguratsuenak edo dien puntuak azaldu dien, norbaitek galderarik balu edo bota, eta bestela, telefonoz deitu gure egoitzetara, eta gu azaltzeko prest egongo ginak. Baina, besterik gabe, gehitzearren gaur hemen zehaztapen hauek eman ditugula, baina, bi greba egun ditu ditugula hemendik abendura arte, espero degula zuen babesa izatea greba egun horietan, baina borroka ez dela horra amaitzen, borrokatzen jarraitu beharko dugula, eta gu guztion ardura dela. Etorkizuneko ze gizarte nahi dugun jokoan dagoelako, baina ez bakarrik horregatik. Gure lanpostuak eta gure etorkizuna bera ere jokoan dagoelako. Ikastetxe publikoen kontrako eraso hau, gure lan baldintzen kontrako erasoa da, eta gure lanpostuen existentziaren kontrako eraso zuzena ere bai. Orduan, zalantzari gabe horrekatzeko momentua da. Eskerrik asko, ez banin badago galderarik, Arianek esan bezala, beti eskuragarri gure egoitzetan, edozein deitu zuela, eta ondo izan. Agur. Agur.